Kaixo ikusentzule maiteok, eskerrik asko gure katea aukeratu duzuelako, ongi pasako dugu. Gauza asko daukagu zuei kontatzeko. Aurrera gaurko egitaragua. Anak hijitoentzako etxe berri bat aurkeztuko digu. Jose Lizardirekin hitz egin dugu. Jose, gobernuz kanpoko erakunde bateko kidea da. Mirenek herri bat bisitatu du eta hango biztanleen egoera bitxia ezagutu du. Kirolaren atalean, Anderrek jolas berezia erakutsiko digu.